Hitzarbidean hil zen hartze, baina bere unibertsoa utzi zigun. Bere hitzak, sormena eta imaginarioa. Horregatik, aukera ezin hobea iruditu zaigu ikus-entzunezko hau berreskuratzea, sortzaileari omenaldia egiteko. Helburu horrekin, gainera Donostiako Udalak eta Santelmo Museoak omenaldi ekitaldi ere antolatu dugu apirilaren 24. Bai ikus-entzunezkoan eta baita omenaldian, Morgan Crearekin eta Alberto Lizarralderekin lan egin dugu eta komentzituta gaude ikuslea unibertso berezi horretan murgiltzea lortzen dutela. Apirilaren 24an ekitaldiaren xehetasunak Jonek emango dizkizue, baina aukera baliatu nahi dut ikus-entzunezko sormen lan honek 2015-etik bizitatu dituen 12 lekuak aipatzeko. Miarritzen, Usurbilen, Washingtonen, Smithsonian Festivalean, Oñatin, Arantzazu, Bergaran, Andoainen, Ortizin, Bilbon, Gasteizen, Tolosan, Irunen, Oiartzun Museoan, eta honea ekarri baino lehen Oteiza Museoan, Nafarroan. Nik 24an ospatuko dugun omenaldi ekitaldiaren inguruan hitz egin behar dizuet, baina lehenago bai gustatuko litzaidakela nire iritzi pertsonala ere ematea ikimili izamenaren inguruan eta izaten jarraitzen duenaren inguruan, izan ere ikuskizuna edo proiektu hau etxean sortu zen, Donostian ere sortu zen, eta munduan zehar ere ibili da, zuretaka. Eta nik uste horrelako proiektuak oso ondo erakusten dutela zein den museo honen, proiektu honen eta baita ere gure hiriak daukan kultur ereduaren adibide bat, ezta? Gauzak hemen sortu, munduari bira ematen diotela eta gero gainera ere gaitasunare badaukagula gauzak ere berriz ere etxera ekartzeko, ezta? Eta hor baita ere, aipatu nahiko nuke, bizipen berezi bat ere izan genuela ikuskizun honekin, Washingtonen gainera, nahiko urruti, Atlantikoa pasata, Smithsonian Festivalean ere, elkar ezagutu gineanako gainera baita ere asunetani, eta ikuskizun hau bertan proiektatu baita ere, eta abentura politia bizi izan genuen, eta horrek ere nola baiteko ikutu berezi bat ematen dio omenaldi, ezta? Eta 24an izango dugun ekitaldian gehiago murgilduta, Susanak aipatu duen bezala, gaurtik aurrera maiatzaren 20 bitartean berriz ere ikusgai izango da ikimili hementxe bertan gainera laborategi honetan, baina zita berezi izango dugu apirilaren 24an arteren unibertso horretan gehiago sakontzeko. Eta ekitaldi honetan mistura bat egongo da, poesia, musika eta dantza ere izango ditugu, eta ordubeteko ekitalditxo bat edo espero dugu izatea. Hemen adibidez, poesiari dagokionez errezitatzaileak Ramon Agirre eta Miren Aramburu izango ditugu, dantzan Malandain Balet Biarritz izango dugu, Gael Domenguer, Aureline Guillot eta Mizel Terez, besteak beste. Musikariak eta abeslariaren artean, Madi Oinenak, Michel Larotze, Michel Etxekopar, Beñat Asiari, Julen Asiari eta Pedro Soler. Mezzo-soprano ezaguna Ainhoa Zubillaga, organoan berriz Loreto Fernández Imaz eta biolan Sorkunde Igorez. Abesbatza bat ere izango dugu, gizonezkoez eta emakumezkoez osatuta, Ensemble Bokal Donostia ditzen dana, eta kasu honetan baita ere nola ez txalapartaren presentziare izango dugu, elementu importantea, hartzerek izandako ibilbide guztian zehar, eta baita ere proiekzioak ere garrantzia berezi izango dute ez. Kasu honetan, hartzeren unibertso horretan murgiltzeko orduan, proiekzioak berak ere garrantzia izango dute. Eta hau guztia, Albert Pasun eta Carlosi zorki dugu, behiagik direlako ekitaldi honen eta proiektu honen arduradun nagusia. Gonbidapen hauek, bihartik aurrera, posible izango da hartzean, museo honetan, doainuzkoa izango da ekitaldia, baina gonbidapen hori beharrezkoa izango da. Gaur hona etortzean sentimendu nahiko nahastua izatela, ez? Alde batetik, hemen egotearen arrazoia Josanen bihotza dalako, eta horrek triste hartzen dagoelako. Eta beste
beste aldetik ere, nolabaiteko poza gaur hemen azaltzera gatozenagatik hau antolatu ahal izateagatik, ez? Orduan, oso labur, nik egia esan eskerrak eman ditut. Lehenengo eta oso bihotzez Carmeni hemen egoteagatik eta orain arte prozesu guztian azaldu dugun konfiantzagatik. Bigarren eta oso esker sentitua da ere Santelmo Museoari, Susana Sotori eta udalari ere. Proiektua orain dela 2 urte eta gutxi azaldu genuenean hasieratik oso argi edukizutelako beraiek ekoiztu eta nolabait bultzatu eta aurrera atera zutela, oso apustu argia egin zutelako. Eta hortik aurrera, Susanak esan duena, eraman gaitulako, 2 urtetan proiektua momentu desberdinetan egotera, ez? Eta, uste daudela, Joxearen omenez, egin dezakegun, zerbait polita, bere lana eta bere irudia nolabait zabaltzeko. Eta, bukatzeko ere, esan nahi dut hori, eskerrak, proiektu originalaz gain, berriro ere manik izkietela ere udala eta Santelmo hori, Joxean zenuzten egun berean erabaki hartu zutelako omenaldia prestatzearena, ez? Orduan, iruditzen zait oso apostu garbia dela, geroztikan ere konfiantza eduki dugu, antolaketa batan, nolabait gure irizpideekin eta lana egiteko, eta egia esan besterik bukatzeko esan esker nagusienak eta nola ez, Joxe Aldenari eman izkietela ere, bere gurean ere azaldu zegoen konfiantza gari, ez da? Instalazioan lana egiteko momentuan eta momentu guztietan. Beraz, horixe da.